eta zientzia da proposatu zaien gaia ipuia egiteko. Irati Majuelo daukazu ez zuen ezkerretara eta Posidonia Australis izeneko liburu ipuia idatzi du. Aze Luzurrak idatzi du Janez Gero eta Aitziber Etxeberriak Terrala. Hirurak ere, gai horri helduta, eta etxea gaiarekin ez bezala, irakurri dezuenok ikusiko zenuten oso, bakoitzak oso leku desberdinetatik heldu diola, eta bide oso desberdina jorratu dituztela gai berarekin, eta hori bada seinale zenbaterako ematen duen gaiak berak, ez da? Hain zabal eta hain desberdin hartzia. Hori baino lehenu tokatzen dira beti aurkezpenak egitea, nila banoa, eta gaina denbora gutxi daukagu, baina eskatuko diet bakoitzari bitzetan beren burua aurkez dezaten, hemen orain eta gaur zertan dauden, ze, klaro, hemen bakoitzak egiten ditugu gauza asko, eta justu honetarako nahi dezuen bezala, nahi dezuen ordenia, Bueno, ni Aitziber naiz, idazlia naiz, normalian helduentzako novela idaztet, eta gaur zientzia eta sinesmenei buruz hitz egitea etorri naiz. Arratsaldeon edo Gabon, hemen ez dakigu kanpoan zer dan, baina Gabon esango dut, ni Aze Luzarraga nahi, eta itzultzailea ogibidez eta idazlea. Batez be fikzioa eta novela landu dut gehien bat, helduentzako eta gaztentzako ebai. Eta, poesian zer egin dut, eta ipuin gintzen zerbait, eta, hemen gauz, bardin, zientzia eta sinesmenaz berbaitzeko, eta alkarren ipuinen berri apur bat emoteko. Vale, ni Irati Majuelo naiz, Iruñekoa, eta, idazlea gutxitan, baina, beti liburuen inguruan eta hitzaren inguruan izan naiz, itzultzaile edo literatur kritikari edo beste lako gauzetan, eta oraingoan ipuin batekin. Eskerrik asko aurkezpenengatik, eta berriro lanean jarriko zaituztet, eta irakurri ez dituzuenok ipuiak, batzuk irakurrita izango dituz eta besteok ez, konbidatzen zaituztet irakurtzea booktegi.eusen daude, pixkat jakin dezazuen zertaz dijoaztin eta ez galtzeko eskatuko diet bakoitzari elkar irakurri iztenez, batak bestearena laburtzea 3 minututan. Orduan, Aitziber hasita Iratiren ipuia zertaz doan konta iguzu? Iratik idatzi du ipui bat Posidonia Australis izena duna, eta bertan azaltzea emakume bat, sofan eserita lasai edo, igandia da, eta egunkaria hartzeu, eta notizi batek bere atentzioa harrapatzeu, ez? Kontua da, zientzilariak munduko izakik haundilena deskubritu duela, eta horrek izugarrizko harridura sortu du, ez? Eta pertsona horrire eta zein izango izaki hori, eta landare bat. Eta erabat harrituta gehatzea, ez? Eta, landare hori, ez da irakurtzen abertze landare da urpian bizidan landare bada, 200 kilometro karratuko zabalera daka, gutxi gora bera 20.000 futbol zelai, 4.500 urtez bizi izan du da, bere kabuzu galtzea, hori ez du bizitzeko inorren biharrik, eta, beha horrekin erabat harrituta gehatzea, eta harriduratik azarreare pasatzea, ez? Ze, beak pentsatzeu, beha dela emakume bat, 162 zentimetro neurtze ditu, beha txikila sentitza izaki horren aurren, utzala eta kalte bera, ez? Beak esaten bezala, beak ez da bakarrik galtzen, ez dakin sustraiak nun botako itun, eta, imaginatzeu, izaki hori, igual, monstruo moduko bat izango ala, ez? Hain edadura zabala hartzeko, seguruna iguingarria izango ala, itxas azpi guztiak eta bere ganatuko itula, eta alako bildur bat sentitzeu. Baina ego, pixkanaka, pentsatzeu, igual, ez dala hain bildurgarriara izango, ez? Eta akaso, aukera izango balu, bere txien izateko, inkluso, igual, maitatu bitza ez, baina hurbiltasun bat sentituko lukela. Eta hortan nahi dela, goatzea, bere garaian, izeko batek,
Australiara intzula bidai bat, ze justu landere hau Australian topatu due, eta oparitxo bat ekarri zeiola. Eta opari hori etxion numete galduta dakala. Eta, bueno, topatzeu, eta dia Posidonia Australizen hasileak. Eta orduan erabakitzeu landatzia. Eta, bueno, hortik aurra ze gertatzean jakiteko, irakurri marko zuen. Oso, ondo, bai, hortxe utzi zaituzte intrigarekin. Ondo laburtu duz, Irati? Bai. Guain ariketa bea, Irati azelena, zailago daukazu, ze azelena luzeagoa da. Bai, pixkatu, Baina oso ondo kokatua. Orduan, laburpen moduko bat egingo dutea. Aselen historioan badago historio bat beste baten barrenean bezala, izan ere narratzaileak kontatzen du bere herriko batek, zeina munduan zehar asko ibiltzen den, berari kontatutako historio bat, ez? Eta, bueno, berarentzat harrigarria da edo pertsona horrek beti kontatzen dizkielako herrikoei haien herriaren gandik desberdin diren beste herri batzuetako historioak, bizimoduak eta bar. Eta, hasten daia ipuin hori kontatzen edo historio hori kontatzen ez dena oso argi geratzen ea benetakoa den, edo asmatua den, edo zer den. Eta historio horrek kontatzen du gizarte distopiko baten azaltzen du, zeina zabortegi batean bizi den, eta bomba euria izaten duten egunero 10 eta 35etik 12 eta 5 arte. Hori ohikoa da. Eta beste ezaugarri bada, bombak erori ostean janaria egoten dela, eta zabortegiko jende hori ara joaten da egunero janari bila, eta janaria trukatzen dute haien artean, janaria trukatzaekin ere sexua ere trukatu daiteke, eta pixkat horrela bizi dira. Aisialdia ere zabortegian egiten dute, dituzte dantzaldiak, gauzak. Eta, egoera hori pixkat apurtzen da iristen denean gizon bat, leku hortara, eta historio honen protagonistaentzat arrotza da, ez? Ongi jantzita dago, ematen du ez dela oso ongi ulertzen haien munduan olakoa den, eta iruditzen zaio kanpotik etorria dela. Gizon hori ikerlari bat da, kanpotik, zabortegi kanpotik, ezakiguna zer den joana dena ara, zerbait ikertzera, baina pixkat galduta dago, eta egoten da protagonistaren atzetik galdetzen, zein diren haien ohiturak, zergatik egiten duten hori, zergatik dagoen bomba euria, eta galdetegi horrekin pixka bat zalantzan jartzen du protagonistaren ziurtasuna, ez? Bera beti jaio izan da zabortegian, bere bizitza beti horrelakoa izan da, eta batean kanpoko pertsona horrek desegituratzen du pixka bat bere bizi estiloa edo. Eta, pixkat zilik edo zalantzan geratzen da pixkat zer gertatzen den amaieran, baina ikerlari hori hasten dela konturatzen hortik ezingo dela joan, ezingo duela ies egin, eta ohitu beharko dela edo zabortegian bizitzera. Hori da, zemos azel, ondo, ezta? Bai, oso onak zeate, laburtze pasadat. Eta falta zaigu orduan azelek laburtzea Aitziberrena, Terrala. Aitziberrena Terrala da, niretzako lehenengo gauz esan Terrala berba enauela ezetuten, beraz gure eune hitzen hiztegirako nik uste duguna horre apuntatu, eun hitz horren barruan Terrala. Ipuina abotz bitan daue kontatuta, itsasoko herri baten kontatzen da, imaginazeku, herri txikian ongitzi goratanok alkarrez hautzen dauien, eta hor pertsonaia nagusi bi dauz, eta hirugarrena da absentzian dagoen pertsonaia bat, dauela denbora bat hildana, eta ikusten duguna da, herri horretan tragedia bat gertatu dela, eta horren inguruko harinen artean, badauz, honek protagonista bilak, Mara da emakumie eta Erik bestetik, eta bakoitza kontatzen dau pelikulapur bat bere aldetik, ezta? Eta hor ikusten da, herrian dagoen
gatazka bat eta interes eta mundu ikuskera gatazka bat dana azken finean, ezta? Marak galdu zauen bere gizona, Eneko, itsasoan, ferri baten urten da, Galarrena, Terrala, Enbata, egon zan egun baten, eta berak errua botatzen dutza, Erik da alkatie, eta, zergatik apurbet, konpainia berak zalantzan imintzen dau ferriaren izatea beraz, ezta? Eta badeko herria itsasoa oitxurak aitzuteko beste modu bet, eta bestetik dau Erik alkatie dagona hor ataka baten, beran proiektu izarra daia hori ferriaena, eta bera pentsaten dau errua izan zala Eneko zan kapitaina ferri zen, hil zan bakarra, eta hor dauz, horrek hausnarketak paraleluan. Zer gertatzen da, guztiaz dakotze kontatuko, baina niretzako oso interesgarria da ikusteko azken finean bizi komunitarioan proiektu bi aurrez aurre, ezta? Batentzako zer dan aurrera bidea, apurbet gure sistema honen bidea, ezta? Ekonomikoki zelan pentsaten diezen gauza, onura ekonomikoak norentzako, eta aurrera bidean ikuspegi hori, eta bestetik hori izango litzateke Erikena, eta bestetik Mararena da, pentsatia hor badabizela arriskuan imintzen euren bizimodua, jendearen bizitza, eta ni oso identifikatuta sentitu nahi, horro imaginatzen dut irakurle bakoitzak ikusiko dauela modu egingo dela bere irakurketa, baina ni batez be empatizatot Mararen sentipen horregaz askotan borroka baten gauzenean, batez be sistemaren kontrako borroka baten, eta sistemak zelan lortu leikien gure inguruan bakardadea lortzen, ezta? Geure burua eta gure ideiak be zalantzan imintzen. Azkenian, zuzen nabil borroka honetan, ni nahi pinporta bat eperdian inguruko guztientzako arrazoia beste guztiek dekoie, eta hor, ni sentitu nahi Bermeo eta Ordaibe inguruan deko guzen borrokak Gaztelugatzeren inguruan dauzenean, eta sortzen dira borroka batzuk, baina ez dakit, agian neuri bete tokatzea talako bai idazle moduan, bai nire anarkisten artean, feministen artean, nire herrian toki guztietan beti izatea apur bat dinezuna, zer nabil, mundu guztiari mundu guztia izorratuten beste barik pentsaten dotanaren, sinisten dotanaren alde egin behar dudalako. Eta niretzako oso ondo islatuta dau joko hori, mundu ikuskera bi, aurrera bidea zerrete dan, komunitatea zerrete dan, eta horren aurrean ze jarrera dekogun, eta sistemak zelan izten dozkuen, ateak zabalik edo itxita, jarrera bat eukitzeko edo beste bat. Hori apur bat nire irakurketa eta laburpena, zelan amaitxu beste kontu bat. Zure konforme gelitu zen laburpenarekin, benetan bikainak irurok, hori, badakizue, unun dauzkazuen osorik irakurtzeko, eta bota dezuzuk azteko bideari lehenengo pausua emateko, aurrera bidearekin lotu dezue zue bilok, zuen ipuia zientziatik, pentsatzen dut, zientzia pixkat identifikatu dezue teknologiarekin edo aurrerapen teknologikoarekin, aurrerapena ezak izergatik izaten den, igual ez da aurrerapena, ez da? Hori izango litzateke igual, baina garapena edo, deitzen zaionarekin, zure kasuan aitziber da oso oraintxe bertan gerta liteken zerbait, eta zurian berriz da etorkizun batian, ez dakigu zenbateraino da onurruti, baina etorkizunean. Zuk nola ikusten duzu, aurrerapenak uste duzu kaltea dakarrela, berez? Edo gehiago da ez dezula uste beti onerako izango denik, edo zer nahi zenun hor erakutsi? Nik uste aurrerapena berez ez dela beti ona. Nik irutze zait gauza bat berez izan, igual jo aurrerapena izatea hau beste zerbait. Ez da berezkotasun on hori ez daka. Gauza on asko eukilitzazke, baina gauza txar askore bai.
Eta askotan erakuste zaigu bakarrikan euki ditzazken alde onak, baina alde on horiek ez dira beti lortzen. Alde on horiek izan leizke, pertsona batzuntzako onak izan leizke, baina beste batzuntzako ez. Eta azkenian ikuspuntu o ikuspegi bakar bat eskaintzen zaigu askotan, eta aurrerapen horrek dakarzkin gauza honaz aparte, normalien beti ukitzeitu baita ere gauza txarrak. Eta gauza txar horiek o ez esaten o iskutatu itea, ez? Eta gauza txar horiek nik uste baita ere erabakiak hartzeko orduan kontuan hartu behar diala. Eta hortaz gain ikusi behar da aurrerapen hori zeinentzako da, zeinek eramateu aurrea, ze lortu nahi da. Eta batzutan igual talde batei o gizarte batei o esate zaio bitu, hau da aurrerapena, bai, baina guk talde horrek aurrerapen hori nahi du. Ze batzutan aurrerapenen izenian emateu dana balizkoa dela, ez? Eta nik uste loako erabaki gehien bat erabaki sakonak dianean o jende asko eragingo jonian konsenso minimo bat izan beharko lukela. Eta irutzi izate askotan konsenso hori ez dela ez bilatzen, ez aurkitzen. Eta hor gatazka asko sortzeiala. Eta pixka horren inguruan batzutan erabaki gehien garrantzitsuak hartu baino lehenago hausnarketa bat emarko litzakela. Adibideak bertan dauzkagu, erraustegia izan daiteke hementxe bertan, Zaldibarkoare, zure ipuian bezala bada hor eriotza, ez da? Eta justu zabortegia izango litzateke zureekin lotzen dana. Ze kokatzen da, zabortegi batian. Ni asko, ez dakit, Octavia Butler edo ekarri dit burura guztiz, segituan sartu nintzen, eta bai, intzizaiten, ematen zuen ezagutzen detela. Zakin, zuk ere eukidezun nunbaiten zergatik jodezu horrea, zabortegira. Zaldibarrekin akordatu zinean? Ez. Bueno, gero berroaingo zientzia eta sinesmena ez da hori, baina ez berez, gaina berez ipuinaz dauko, nuke esango etorkizunean danik, da ez leku eta ez denbora bat. Izalitzeke hori bai, 20. mendetik aurrera, olako gauza industrialak, olako zaborrak sortzen diezenetik aurrera. Edo denbora berean beste mundu paralelo batean, ez da? Ez denbora baten. Eta berez, honen oinarria, honen lehen hasia dago, justu aurten argiteratu duten esan gabe doa novelan. Eta hor agertzen dira pasarte bi, horko pertsonaia batek ipuin bat idatzi gura dau, eta hor deko eta hor geratzen da, eta horrek pasartiek idatzi nebazan duela urte desente Buenos Airesen, eta itzi nebazan ja novela horretarako, eta banak izenen momenturen baten hortik sortuko zala, eta orduan hasierako narratzailea beda, esan gabe doako narratzaile hori, ez da, fikziozko idazle hori. Baina ideia batez be, holan etorri izan irudize, Euribon bana, eta benago Janari Urize, eta niretzako gure gaur egungo mundua da, pentsaleik Europa bera, baina batez be, metafora edo irakurle bakoitzak topakotzale esan nahi bat, baina ni batez be ikusten dut apur bat irudi metafora eser moduen, gehien bat gure zabortegi hori da 3. mundua. Pentsadike Afrika bera, ezta, guk zeitzen dugu, oso eskuzabalak garenez, hemen ja guretzako zaharkituta dauzen gauzak, badeko je 2. bizitza bat 3. mundu horretan, eta bitxu zemesed egiten dutzegun, ezta, gure zaborra bilalduten, edo gure zabor radioaktiboa, edo ara, ezta. Gero, badeko guz gure gobernuzkanpoko erakundeak guztiz mendeko bihurtzen da horiezenak olako herrialdeak, orduan hor dator, zerutik laguntza. Segu oso esku zabalak gara eta hor dator laguntza. Eta gero guz altzen dut zeguz gerrak eta armak, hor daut dana. Orduan, zabortio horretan zer falta dan, zer dan etxe, zer falta da, gizonak falta dira. Zergatik gizonak, agian pentsatu dugu zelan egiten dugu gizonen lapurreta lehenengo mundutik eskulan merke hori behar dugulako. Gauza asko falta dira hor, eta, danak dira apurbet zeren irudia. Nik eron harrapatu horregatik faltako zianik gizonak, horregatik da? Izan lehike, hori da irakurketa bat, baina hori da irakurketa bat beste asko lehitzekez, hori da posible bat. Beste irakurketa bat deitzen baduzu, seguru hori ere
Osea, azkenean idazlea ez da irakurketa posibleen jabe. Eta askotan berak pentsatu behar dau, zergatik idatzi dauen hori, ezta? Eta batzutan hausnarketa gerora etortzen die, zergatik kezka hori. Baina niretzako da, batez gaur egun bizi gara, historiako garairik zientifiko, teknologiko, arrazionalenean, eta dekogu mundua da inoizko irrazionalena, eta zientzia eta teknologia horren bidez imini dugu lehen aldiz historian, ez bakarrik zibilizazio oso bat, gizateria osoa, planeta osoa suntzitzeko arriskuan. Eta bihurtu dugu zabortegi bat. Arrazoiaren izenean. Eta apurbet horregatik hor agertzen da ikerlari hori, arabialduta, askotan zientzian hainbat abotz dauz, baina abotz deserosoak gauza guztietan, desagertu hortik, desagertu hortik, ez dago zientzia bakarra, ez dago teknologia bakarra, eta hori dana dago hor sartun da, apur bat. Bai. Zuk beste bide batetik anjo dezu guztiz, eta, klaro, hori da, gizonen faltaren irakurketan eria, beste bide batetik anjunda guztiz, orduan, oan esatera nuana, ez dakit, asmatuko dudan, esango didazuzuk, baina bai iruditu zait, Posidonia Australisen aurkikuntza, eta, jakitea hor dagoela, ez dut aurkitu, lehendikan zeon. Hori da Amerika deskubritzea bezala, antzeon. Deskubritu. Bai iruditzen zai dela, pixkat, Darwinek esan zunean bezala bizidun guztio gatozela jatorri berberetik, edo eguzkia dela eguzki sistemaren zentroa eta ez lurra, horrelako iraultza bat edo sentitzen du pertsona horre jakiten dunean, izaki bizidun ahaltsuena ez dela gizakia, baizik eta landare bat. Hortik doa, zure gogoeta? Bai, ez dakit, bai. Osa, nik nahi sortzen zian pixkat gatazka gure gaiak. Ez dualako oso gertukoa sentitzen alde batetik, baina bestalde iruditzen zitzaidalako askotan planteatzen dela kontrakotasun batetik, ez? Zientzia versus sinesmenak edo arrazionaltasuna versus irrazionaltasuna, eta ez nion hortik heldu nahi. Osea, zen gaina iruditzen zait ez dela guztiz erreala, ez? Baizik eta guk eman diogun esan nahi bat. Orduan, bilatu nahi nuen gai bat edo zerbait non bi elementu hauek agertzen ziren elkarlanean edo elkar nahastuta. Eta, iruditu zitzaidan horietako esanguratsunetako bat zela gu gizakion kontraesanak berak, ez? Osea, guk geuk sortu ditugu kategoria horiek eta gure kontraesanetan hortxe bertan daude, ez? Gure egunerokotasunean, gure bizitzetan. Eta iruditzen zitzaidala kontraesan handi bat, ez? Bizi dugun antropozentrismoa, ez? Nola jartzen dugun gure burua unibertsioaren erdigune modura, ez garenean, gehienez egun urte biziren izaki bat baino, ez? Eta, hortaz aparte, nahi nion pixkat humoretik heldu, ironia asko duen ipuina da, ipuin absurdotik edaten duen ipuina da, pixkat irreala, pixkat reala, ez, jola sortan. Eta orduan, personajea ere, pixka bat, ezagit, gizajoa edo, dramari gabeko gizajoa edo, akastuna edo, pixkat, hortxe dago, ez dakila zer egin pixkat bere bizitzarekin, ez. Eta hori, eta gero, eraberan ikusten nuen, bi elementu horiek, bai uztartzen zirela, aparte, gure gorputzetan, ez, eta igual hemen gehien bat nabaritzen da sentimenduekin daukan prozesu hortan, ez? Nola, naturak interpelatzen duen bera, ez? Agertzen zaio hor notizia eta horrek deskolokatzen du,
eta horrek sentiarazten dio bai amorrua, haserrea, beldurra, maitasuna ez, dauka hor landare horrekiko batean kriston, obsesioa ere bai. Eta hori sentimendu horietan nola ere kontraesanak sortzen diren, eta askotan edaten dute zientzialariek egindako txostenetatik, baita ere zientzialariek sustatutako harridura horretatik, beste batzutan gehiago sinesmenetatik, pixka bat nahi nituen elkarrekin jarri eta ez zain kontrakotasunean edo, eta hori da, atera Bueno, behintzat, planteatuta zeon bezala nola zan sinesmenak eta zientzia. Bai, baina gehiago diot bizartean, Bai, ulertu daiteke horrela. Jo, akordatu naiz, esan dezunean garai arrazionalena bizi deguna, aurten argitaratu da ikerketa bat, egin dute, dauden argitaratu diren testu guztien irakurketa, lexikoa, ez da, guen adimen artifizialeko tresna haukin oso erresa da hori itia, eta 1850-etik 1980 hamarkadara arte, ikusi izan nola, sentimenduekin zerikusia daukaten hitzak, juntzian, geisten eta arrazionaltasunarekin zerikusia zeukatenak hilotzen. 1980 arte. Hor aldaketa gertatzen da, joera aldaketa bat, eta azten da emozioekin zerikusia daukatenak hilotzen eta objektibotasuna geisten. 2007an areagotu egin zan hori. Koinziditzen du krisi garaiekin. Eta guaintxe bertan, bizigea egia ostearen garaian, zeinetan egitateak baino garrantzia handiagoa daukan, emozioak zer sentiarazten duen, ez? Eta zer eraginkorragoa da emozioei dei egitea arrazoiei baino. Orduan, pixka hori ere dago kontraesanean arrazoiaren mendea bizi degula. Eta, kontraesarez beteta gaudela, jazta, sin más. Hori, ez baina, ez, Bai, bueno, hartzen badugu apur baina gaia hori zientzia eta sinesmen, baina horri lotuta dago. Gu bizi gara duela milaka urte hasi izan gerra kultural eta ideologiko baten barruan, eta ez da, amaitxu ez dana, ez da. Hor hasi izan Europa mailan behintzat hasi izan herri indo-europar patriarkalen inbasioak hasi ziren. Eta orduko herri matrifokalen gainien hasi ziren sartzen, ez da, eta menderatzen, euren artean euskalduno, ez da, hori arkeologikoki nahiko aztertuta dau. Eta arrezkero badau gerra bat, eta niretzako zientzia sinesmen bat da. Eta zientzia esan jako hainbat gauza desberdini historian. Platon eta Aristotelentzako, euren pentsamendua zientifikoa zan, Sagos Nagustinen La ciudad de Dios da zientifikoa, Maimonidesentzako, judutarrentzako, bere liburua da zientzia, eta zientzia kasu horretan da, Jainkoaren liburua dinoena, egiaztatzea, errealitatean. Orain zientzia esaten dotzegu gaur egungo pentsaera arrazional bide jakin bati, baina hori da gaur egungo sinesmen nagusia, baina sinesmen bat. Eta auskorentzako gaur egungo erlijio nagusia, da zientzia. Eta hor, justu dau, ikusten dugunean sorgin eiza eta hori guztia, hori izan zen gerra horren barruan sartzen dana, zer eginda historikoki, herri patriarkalek zer eginda hoie, gizonen nagusitasunagaz etorri da arrazoiaren nagusitasuna. Eta orduan emakumearen pentsamendua beti izan intuitiboa, hori ez da adimena, da intuizioa, ez da. Eta gero, herri matrifokaletan sinisten zagoien umetokia zala pentsatzeko toki bat eta beste modu bat pentsatzeko toki bat. Gure gizartean emakume galdu dozue guzti zuen harremana umetokiagaz. Orduan, hor dau talka bat inoiz amaitxu ez dana, eta orduan erabaki da, hau da arrazoia, hau da irrazoia. Eta holako banaketa bat egin da, eta orduan gailurrean imini da pentsamendu zientifikoa, baina kontua da,
pentsamendu zientifiko horren bitartez ez dugula lortu, ez gizakia hobetu ulertzea, ez gure unibertsa hobetu ulertzea, ez gu unibertsa honetan ze pintatzen dugun hobetu ulertzea, eta intuitiboak eiziran gizarte atzeratu haiek askoz argiago aukian zer zen gizakia munduan. Gizakia esan beringurunearen parte bat, ez bestea baino garrantzitsuagoa, eta hor ikusi behar zauen harmonia horretan zelan bizi. Beste kultura zan jerarkikoa eta zan menderakuntza. Gerlariak eta horretan gauz dana da, jerarkia bat. Eta zientzia modernoa da guztiz autoritarioa, guztiz jerarkikoa, eta imintzen dau arrazoi mota bat besteen jerarkizatzen dau arrazoia be bai. Eta orduan, honek ez dau balio, honek bai. Eta gero askotan topatzen dira sinismen sarrak ziren gauza batzuk gaur egun bapatean, zientifikoki probatzen dauie zuzen egozala, ezta? Baina zientziak bere sigilua imine artien hori ez da existitzen. Orduan, zientzia zer da gaur egungo sinismen sistema nagusia. Eta ni ateoa nahi sistema guztietan, beraz... Anarkista hon bezala, bezek ez genuen ber. Zuek nola ikusten dezu? Bat egiten dezu bere ikuspegiarekin, bereiziko zenituzkete zientzia eta sinesmenak, edo zientzia sinesmenaren sinesmen mota bat bezala hartzen dezu baitare, edo? Nei irutze zait, azkenian sistema desberdinan aurrian gauela. Eta pentsamendu bakoitzak bere sistema eraikitzeu. Eta oaingo zientzia honek, guk hemen gure mendebaldeko, Europan, estatu batuetan da, biziteun zientzia horrek, arrazoia da bere puntu nagusia ez, da orduan, obai sentimentua dianak, obeak askotan kontabilizatu ezin duen, analizatu ezin duen guztia, gehatzea bere esparrutikan kanpo, eta gaina erabaki du, beak ezin baldin badu kontabilizatu, ezin baldin badu kontrolatu nolabait, ez diola balio, ez dela balizkua, eta seguru, egia da noez, zientziei ez dituzte gehiagi axola zaionikan. Beak berdu, bere sisteman barruan sartzia, ez? Eta aldiz, azelek esatezuna, beste kultura batzu dauela, lehenokuak, hor gehiago zan, beak esatituen galdera, leheno filosofian barruan, sartzezian galderak, ez? Gizakia zer dala eta dau munduan, zergatik gau hemen, zein da gure funtzioa, ez dakit, galdera, modu hortako galdera gehiago itezia, Platonea eta horra jute baldin mazea ez, zan mundua, gizakia eta mundua ulertu, baina gizakia zan erdian zeona. Gaur egunen, zientziak nik uste, guk ulertzen duen zientzia hori deshumanizatu indala. Ez dula gizakia erdian jartzen ulertzeko moduan, lagunduko, bere helburua gehiago da, bizitza hobeago bat eukitzia, gauzak erraztu, ni osasun mundutik nator, ni farmazilarean ez, da nik mundu hori ezautzet ez, tratamentua daue, bizitza hobeago bat, baina zu geho jendiak initzaitezunean, askotan jendiak benetan eskertzeuna da, zu bea entzutia, eta beak dazkan kezka horiek saiatzia azaltzen o esplikatzen zen. Nei askotan, ni parafarmazian eta jendea etortzen zait, bitu, mikuan ajuna ez, analizia egin dizkit, eta hau eman dit. Eta esplikauko jazu, ze beha horren hori eibira zeon, eta ez zakan demoregan esplikatzeko. Eta horren, zientzia honekin duna da baita ere, zientzia honek eta hizkuntza berezi badaka. Eta orduan, hizkuntza berezi hori espazu ulertzen, erabat kanpo gehatzea, eta ez jakin bezala gehatzea. Eta orduan hor, nire ustez, arrakala bat sortu da, zuk zientziaren hizkuntza hori ulertzez baldin mazu, erabat kanpo gehatzea baita eta gaina sentitzea ez jakina. Eta nik beste sinismen hauek lehenokuak eta ez dut uste sentipen hori sortze zuenikan. Boterearekin lotzen da, ez? Hizkuntza propioa izatea abokatua daukaten bezala edo apaizek daukaten bezala beren. Ez? Iratizuk? Ezaki demora dagoen ze ari dira. 5 minutu dazkau! Larratu badia. Claro, tarteka behiratu inbernu, baina oso interesantia irutu zaite esaten nahi diana. Irati, korri, 5 minutu. Ez dakit. Oso labur gelditu. Oso gai handia da, hola, zakit. Ni transhumanismoa nahi nuzartu ezak abituko. Zerbaitetan sartzeko.
Eta, ni, nire ipuineko pertsonaje hori bezala nire txikitasunetik, ez? Baina, bai, Aitziberrek aipatzen zuena, ez? Igual, bai, teknifikatu dela asko zientzia, ez? Eta gaur egun daukagun irudi hori, hori, oso dualista egin dugula arrazionalki, ez? Gizakiok dualismoan oinarritzen ditugu, sortzen ditugun kontzeptu asko, eta hemen ere ez horren sustapen bat dagoela iruditzen zai, hori, zientzia zerbait objektiboa, neutrala, zurruna, zehatza bezala ulertzeko, eta sinesmena, ez, subjektiboa, edo, esan duzu bezala, ez, intimoagoa, aldakorra, zehazgabea, bata errealagoa, ez da bestea irrealagoa bezala. Eta, ni egia esan ez nago ados horrekin, baina ez dut desadostasun hori ere erabili nahi zientzia auzitan jartzeko, uste dut gure gizartearen oinarrietako bat dela, ez, eta hortik abiatzen direla gauza hon asko, ez. Baina, bai, ez nagoela ados dikotomia hortan, iruditzen zait askoz, definizio zabalagoa dutela bi kontzeptu hauek eta elkar gurutzatzen dutela gure bizitzetan erabat.